Orain dela zenbait urte azal zuriskak zeuden modan, gaur egun beltzaranak. Egia da baita geroz eta kontzientzia handiagoa dagoela gizartean, eguzkia kantitate handietan kaltegarria baita. Hala ere, beti beltzaran egoteko menpekotasuna existitzen da, tanorexia izenekoa hain zuzen. Urte osoan, egunero eguzkia hartzeko beharra duten pertsonak dira, kanpoan zein uba izpien kabinetan. El síndrome de abstinencia, como en toda adicción. Abstinentzia sindromea du honek, menpekotasun guztietan bezala eguzki izpiei esker sentitzen duguna, maila biokimiko batean egoera ezin hobea da. Un estado de bienestar. Gure gorputzak memoria dauka, baita azalak ere, horrexegatik kontu handiarekin ibili behar da kanpoko erasoekin. Eguzkia neurriz ez da txarra, hala ere kalterik handiena uba izpiek egiten dute. Tanorexiko bat oso ondo aurkituko da urte batzutan, beltzaran, baino gero, gogor ordainduko du eta estetikoki oso gaizki ikusiko du bere burua. Pertsona honek azala zimurtuta, biguna eta atrofikoa izango du. Arrugada, fina, atrofika. Ohitura handia dago gaur egun solariumetara joateko, baino ezinbestekoa da gomendioei kasu egitea eta bertan jarritako arauak betetzea. Adibidez, adin txikikoak ezin dira solariumean sartu. Dena dela, tanorexia sendatu daiteke terapia bidez.